Alpha, s'il te plaît. Ambiance sentimentale. Yes, sir. Avec DJ Scalp. Magic System. Bai, bueno, ez gaude oso dituta olako amaierata. Normalen, urten denboraldi hona egiten nahi geha, eta nahiko ondo ateratzen nahi geha partidok. Baina gaur tokatu dugu borrokatzea eta jendeak erantzun du baita hemen. Gero ez eta jende gehiagoia gradak ere zabaltzen hasi dira, ez? Bai, ikustea jendea animatzea lagur ikustea, eta lan hona egiten nahi da taldea, eta ikuste dugu horren premioa, saria. Aurreko asteburuan kanpoan izan zineten, ez? Bai, uste genuna baino beto, bai nahiko erraza ez dakit izango dute, baino egu berrik eta gero askotan kostatu ite zaigu eta nahiko lan hona burutu genuen eta nahiko ondo, eraman genuen garaipena nahiko errez. Denboraldi borobila, hortxe goiko postuan zaudete, mantentzen, lehenengo buelta amaitzear, nola ikusten duzu zuen burua bigarren bueltarekin hastekoia? Guain arteko lana indarren jarri behar dugu eta jarraitu guain arte bezala. Iruditze zait ez dala erreza izango, baina guain arte deun lana jarraitze badeu, bukaeran hor gora neongo geha burrukatzen igotzeko. Chéri coco, tu me rends dingue dingo. Tu m'as dit que tu voulais du show, donc voici ce son soprano. Donc je suis là pour les frères et les sisters qui sont là pour mettre le feu sur la pista. Et mademoiselle, dis-moi pourquoi tu danses pas. Bueno, alain, garaipena etxean nahiko larri bilizarete hor, baina azkenean 64 eta 65 garaipena etxean geratu da, ez? Bai poza daukeu, regatik, eta, azkenen ez partidu guztia izan da oso berdindua, eta tentsioa, emozioa, grada disfrutatu indu, gue bai bukaeran bai, así que dena perfecto, gaur pozik gauteko eguna. Adibidez lehenengo zatiaren amaieran, zuek atzetik geratu zarete, nola emantzaio buelta? Bai, atzetik gindu zen baina, ere oso gertu, jokalarik eta entrenatzaile bagenik egun gaur ezala izango partidu erreixa, hortan mentalizatu garen ezin ginen pentsatu atxeen aldia margora jungo ginela, banek egun berriuta izango zala eta ala izan da, así que zion ez da tentsio berezirikan horregatik, bagenik egun burrukatu inbeharko zala eta ala izan da azkenen, así que ez da buelta emateko situazioa. Oso emaitza honak ari zarete lortzen, hori sailkapen nagusian ere nabarituko dizu, ez? Bai, guain lehenengo dindua zen, baina empate behaiekin, arrasetekin, eta bain lehenengo goaz gu bakarrik, así que, ondo, pozik. Burungo asteburua ere gogorra izango da edo? Bai, irteera, lehenengo itzulia bueltatzeko, bukatzeko, Araba Berrin aurka jolaste deu, eta horrekin bukatze deu lehenengo itzulia. Irteerak beti izatea gogorrak, zaila izatea kanpo jolastea, berez azta ekipo bat igual gogorran ibilikoana, baina irteera bat beti izatea kontu ibilikoa, ibiltzekoa. On va danser, on va swinguer, on va danser, on va swinguer. C'est avec le pied droit. On va swinguer, on va danser.